Kaixo lagunok, berriro hemen zuekin, jungla sonora honetan galtzeko prez gaur, The Lombards taldea izango dugu, gure etxean, eta jakina denez, orain dela 6 urte sortu ziren Bilbo aldean, eta ordutik ona 3 disko grabatu dituzte. Azkena, oraintxe bertan, aurkeztuko digute, Gnarly Surf izenpean. Eta horrekin batera, badituzue, surf, mundo, musika guztia. Esan behar dugu, The Lombards orain arte, Hawaiian eta California ibiliak dira, Europan ere, Europan barrena ibili dira, eta berehala, bat berriro, Frantziara bueltatuko dira, hango esenatokietan kontzertu gehiago emoteko. Zuekin besterik gabe, The Lombards, beraiek dira, Ander, Alfredo eta Jordi. Ondo pasa beraiekin, eta hartu uina. Urrengo arte.